hemen bildu geha orokorrean salatzeko Saharak bizi duen salbuespen edo egoera, eta konkretuki, aurten udaran hemen Euskal Herritik joandako 3 brigada kanporatuak izan ginela Saharako lurraldetik, pixkat hori guztia salatu nahi genuen, orduan sartu geha Marrokoseko enbajadara, saiatu geha, keja bat edo jarri dugu guztion izenean, eta keja formal hori edo eman degunean, saiatu geha, pixkat konstantzia edo gelditzeko keja hori egin degula edo, haber saiatzen ziguten edo, behaien jarrera izan da nahiko ezkorra edo, ez ziguten firmatu nahi, gero gainera poliziari deitu diote, esan ez, oztopatze genula edo, beraiek egite zuten lana, eta gu momentu guztian lasai egon geha, kexak utzi ditugu, eta pixkate hori keja horiek firmatzea jungo ginala, eta azkenean poliziekin hitz egin, eta hori, jetxi geha. Eta hori, esan bezala, salatu nahi dugu Saharak bizidun egoera orokorrean, eta konkretuki, lehengo astean preso politiko baten eriotza, eta orokorrean bizidun salbuespen egoera guztia. Eta baita ere nazpimarratzea, gatazka honetan Espainiak ere erantzunkizun handia dakala, Espainiako kolonia izan baitzen Sahara.